Kaixo denoi eta ongi etorri euskarazko Wikipedia pixka bat ezagutu eta editatzen ikasteko prestatu dugun ikastarotxo honetako 5. eta azken bideora. Bideo hau ikusten nahi baldin bazeate, suposatzen da jabadakizuela Wikipedia zer dan, nola editatzen dan, proba horria zer dan. Hala ez baldin bada, mesedez joan honen aurreko bideoetara eta ikusi. Bideo honetan azkenengo urratsa ikusiko dugu. Gomendio batzuk emango dizkizuet jadanik existitzen dian artikuluak editatzeko eta gauzak gehitzeko edo artikulu berri bat zerotik sortzeko. Existitzen den artikulu bati zerbait aldatu nahi baldin badiogu, aldaketa oso simple bat egin nahi baldin badiogu, oso erresa da. Artikulu horretara jungo gea. Adibidez, Nina Simoneren artikulua erabiliko dut, adibide bezala. Eta artikulu horretan gaudenean, aldaketaren bat egin nahi diogun artikuluan gaudenean, aldatu botoiari sakatu, eta nahi dugun aldaketa egingo dugu. Ba, kasu honetan, lotura jarriko diot adibidez, abeslari hitzari, edo kompositore hitzari ere lotura jarriko diot. Eta aldaketa horiek eginda, nahikoa da aldaketak argitaraturi ematea, eta kitxo. Jadanik ikusten dugu, egindako bi aldaketatxo hauek, bi lotura hauek, hor daudela. Hau aldaketa txikien kasuan, baina jadanik existitzen den artikulu bati, aldaketa handiagoren bat egin nahi baldin badiogu, ba, informazio gehiago gehituz, lehenengo egin beharko genukena da, irakurri jadanik artikuluan jartzen duena, eta saiatu behintzat bertan idatzita dagoena errespetatzen. Ba, aurreko wikilarien lana osorik ezabatu beharrean, eta osorik berridatzi beharrean, ba bueno, errespetatzen saiatu aurrekoek egindako lan hori. Artikulu bati informazioa gehitu nahi baldin badiozue, nire gomendioa da lehenengo informazio hori zuen proba horrian lantzea eta proba horrian eginda daukazuenean hori artikulu definitibora pasatzea. Hori nola egiten den ikusteko, adibide bat ikusiko dugu. Bale, ba imaginatu Nina Simoneren artikulu honi nik zati bat gehitu nahi dio dala. Eta horretarako nire proba horrian zati hori landuta daukadala jada. Ba, irikiko dut nire proba horria beste pestainatxo batean. Eta hemen ikusten dezute, ba, Nina Simoneren biografiaren lehenengo parrafotxoa prest daukadala. Nola egingo dut nire proba horrian daukadan zati hau artikulu definitiboan txertatzeko. Horretarako egin behar detena da kopiatu proba horriko informazioa eta artikuluan itsatsi. Baina horretarako kode editorea erabiliko dut, dena ondo kopiatzen dela eta dena ondo itxasten dela aseguratzeko. Egingo detena da nire proba horrira joan, iturburu kodeari emango diot, eta hemen agertzen zaidan informazio guzti hau kopiatuko dut. Orain, artikulura itzuliko naiz, eta hemen itxatsi behar dut nire proba horrian kopiatu deten kode hori. Iturburu kodera joaten baldin banaiz, zuzenean, agian ez dut oso ondo jakingo nun itxatsi behar dudan ni kopiatu deten informazio hori. Horregatik, truko bezala edo gomendio bezala, nik egiten dudana da aldaketa bisualen editorean, editore normalean, sortuko dut nik gehitu nahi deten atalaren izenburua. Ba hemen, sarreraren azpian, biografia idatziko dut, ba nire parrafotxoa biografiaren lehen atala delako, eta biografiari atalburu formatu emango diot. Horrela, iturburu kodera noanean, errezago aurkitu dezaket zein den nire informazioa itxasteko lekua. Bai, hemen daukat biografia jartzen duen lekua. Eta hemen azpian itxatsi dezaket nire proba horretikan kopiatutakoa. Gainera ikusi dezaket, ba, bueno, biografia tituloa bi aldiz daukadala. Ba, nire proba horrian ere jarrita neukalako bat ezabatu dezaket, eta kitxo. Itxatsi deia da proba horrian eginda neukan nire zatia. Hala ere, aldaketak argitaratu aurretik, bada ezpada editore bisualera joango naiz, eta konprobatuko dut dena ondo dagoela. Nina Simoneren artikuluan, hemen sarreraren ondoren, biografia. Bere loturakin eta bere erreferentziekin. Ondo dago, beraz, aldaketak argitaratuko ditut. Aldaketak argitaratzerakoan konturatuko zineten leihotxo hau irekitzen dela. Hemen jarri dezakezue zer den egin dezutena. Ba, adibidez, biografiaren zati bat gehitu detenez, hori idatzi dezaket. Horrela, gainerako wikilariek ikusten dutenean norbait Nina Simoneren artikuluan aldaketak egiten ari dela, ba, badakite zer den egin dudana. Eta, kitxo, hemen txedago, ni gehitutako zatia ere. Existitzen den artikulu bat editatzeko horrela egingo genuke. Beste kasua litzateke existitzen ez den artikulu bat sortzea. Horretarako egin behar deguna da bilatzailean jarri
gure artikuluak izango duen izenburua eta bilatu. Kasu honetan, adibide bezala erabiliko dut Ella Bakerren artikulua. Eta ikusi zuten bezala bilaketa egiterakoan ematen didan aukera da artikulu hori sortzekoa. Hemen klik egiten baldin badet, zuzenean artikulua sortzera bideratzen nau. Bale, beraz, hemen daukat Ella Baker izeneko artikulua izango dena. Ikusten dezuten bezala, hemen aldatu jarri beharrean sortu jartzen du, baina funtzionamendua berdina da. Sortu jartzen du, ba, bueno, artikulua sortzen ari gehalako. Eta hemendikan aurrea, prozesua berdina litzateke. Proba horrian eginda daukadan artikulua kopiatu eta hemen itxatxi. Nere proba horrira joango naiz. Prestatuta daukat ja da Ella Bakerri buruzko sarrera parrafotxo bat, eta egingo detena da kopiatu eta dagokion lekuan pegatu, berdin-berdin. Iturburuko dera joan, dena kopiatu, eta Ella Bakerren artikuluan, iturburuko dean nagoela begiratu, bertan itxatxi, eta berdin. Editore bizualera bueltatuko naiz ikusteko dena ondo dagoela, eta ondo dagoela ikusitakoan, orrialdea argitaratu aukerari emango diot. Eta horrelaxe, artikulua sortuta egongo litzateke. Artikulu berri bat sortzen degunean egin behar degun beste urrats bat da, artikulu hau beste hizkuntzetako Wikipedian existitzen baldin bada, lotura sortu behar dugu Wikipedian artean. Horretarako, bueno, hemen daukat Ella Bakerren artikulua sortu berri, hemen hizkuntzak jartzen duen lekuan gehitu loturak aukerari emango diot, eta sistemari esan behar diot ze artikulurekin lotu behar deten. Horregatik, ba, bueno, Ella Baker badakit gazteleraz adibidez existitzen dela, beraz, hizkuntza bilatuko dut espainol, bai? Eta orrialdearen gaztelerazko Wikipediako orrialde honen izena, berdin, Ella Baker da. Hemen daukat aukera. Beraz, orrialde honekin lotzeko esango diot euskerazko Wikipediari. Orriarekin lotu, bilaketa egiten du eta agertzen zaizkit existitzen diren hizkuntza guztietako Ella Baker artikuluak. Berretsiko dut, baina artikuluak lotura dauka beste hizkuntzetako Ella Bakerren artikuluekin. Horrelaxe egiten dira aldaketak eta horrelaxe publikatzen dira artikulu berriak. Baina segurazki bideo hau ikusten arigiko zareten batzuk klaseko lan moduan talde lanean egin beharko dezute artikuluren bat. Eta artikuluak talde lanean lantzeko, ba, bueno, horretarako ere, gomendio batzuk eman nahi dizkizuet, kontutan har ditzazuen. Konturatuko zinaten bezala, mikrofono bat agertu da mailan, ba, bueno, erabiltzen hain nintzen korbata mikroak utxe egin dit, ez daukat besterik, eta grabazio hau bukatu behar dut, beraz, honekin jarraituko dugu, ondo entzutea espero dut. Oraingoz behintzat, Wikipediak ez du Drivek bezala funtzionatzen. Pertsona ezberdinek ezin dute gauza bera editatu aldi berean. Edozein artikulutan, goikaldeko aldatu botoiari erabiltzaile batek baino gehiagok ematen badio aldi berean, batak bestearen edizioa zapalduko luke, eta ez litzateke emaitza ondo gordeko. Badago hala ere aukera bat, artikulu berdinean erabiltzaile ezberdinek aldi berean lan egin dezaten. Eta hori da, aldaketak egiterako garaian, goian aldatu sakatu beharrean, atal ezberdinetan egitea aldaketak. Hau da, erabiltzaile batek adibidez, biografia editatu dezake hemen aldatu botoiari emanda, eta beste batek diskografiaren atala editatu dezake hor aldaturi emanda. Hala ere, nik ez dut gehiegi gomendatzen sistema hau erabiltzea, ze bueno, ez baldin bada ondo egiten, akatsak eman ditzake eta akatsak egiteak suposatzen du landu dezun informazio bat galtzea. Beraz jakin modu hau existitzen dela, baina nire ustez behintzat ez da biderik fidagarriena. Aldi bereko aldaketen kontu hau aipatu nahi dizuet, batez ere, bideo hau ikusten ari zaretenetako batzuk, segurazki, klaseko lan moduan artikulu bat taldelanean editatu beharko dezutelako. Nire ustez, artikulu bat taldelanean editatzeko, gauzari garrantzitsuena zuen artean ondo antolatzea da. Aukera bat izan daiteke, bakoitzak zuen erabiltzailea erabiliz, proba horri bakarrean artikulua sortzea. Gogoratu esan genuela, proba horria kuaderno pertsonal moduko bat baldin bada ere, edonor sartu daitekeela bertara eta edonork editatu dezakela. Nola egin behar dugu pertsona baten proba horrian sartzeko? Egin behar duguna da, bilatzailean idatziko dugu lankide, bi puntu, erabiltzaile horren izena, ba nere kasuan aioramu da nere erabiltzailea, proba bezala hori erabiliko dugu, barra bat jarri eta proba horria. Bai, hemen agertzen zait nire aukera eta bertan klikatuta nire proba horrira nijoan, naiz eta saioa hasi gabe daukadan.
hemen aldatu botoiari emango banio, nere erabiltzailearen proba horria editatzeko aukera ematen dit. Beraz, aukera bat litzateke bakoitzak bere erabiltzailea erabiliz proba horri bakar batean artikulua sortzea. Beti ere gogoratuz aldi bereko edizioak, nola egin behar diren eta ze zailtasun suposatzen duten. Esan bezala, garrantzitsuena zuen artean ondo antolatzea da. Eta proba horrian denen artean artikulua bukatzen dezutenean, azkenengo urratsa geratuko litzateke. Norbaitek hori hartu eta artikulua publikatzea, lehen ikusi dugun bezala. Beste aukera bat da, bakoitzak bere erabiltzailearekin bere proba horrian lanaren bere zatia egitea. Artikulu bat osatu behar baldin badezue, artikulu hori atalka banatu eta bakoitzak atal bat lantzea eta hori norberak bere proba horrian egitea. Bakoitzak bere atala bukatuta daukanean eta dena ondo dagoela ziurtatzen dezutenean, egin behar dezutena da artikulu bat sortu eta ordenean bakoitzak bere atala gehitu bertan. Sarrerako atala daukan pertsonak sortuko luke artikulua bere zatia daukanean, gorde, publikatu, eta ondorengo atala daukanak, bere zatia gehitu eta publikatu, eta horrela bukatzen dezuten arte. Gogoratu, erreferentzien zerrenda gehitu beharko lukeena azkenengo atala duen pertsona litzatekeela. Gainontzekoek erreferentziak txertatu ditzakezue zuen atalean normaltasun osoz, baina zerrenda hori azkenengo pertsonak gehitu beharko luke. Eta lasai egon, erreferentzien zenbakitxoak automatikoki ordenatzen dituelako artikuluak berak. Eta bakoitzak bere atala gehitzen duenean eta artikulua bukatuta dagoenean, bai gomendatuko nuke edo bai eskatuko nuke berrikusketa orokor bat egitea, artikulua osorik irakurtzea edo begiratzea, zentzua duela, koherentzia duela ziurtatzeko. Eta hauxe litzateke prestatu dugun ikastarotxoa. Zerbait ez baldin bada oso argi geratu edo zalantza konkreturen bat baldin baduzue, utzi komentarioetan eta saiatuko gara soluzionatzen. Eta ikaslea baldin bazara eta klaseko ariketa moduan ari baldin bazara hau egiten, irakaslearen bidez harreman zuzenean egon gaitezke eta zalantzak ere modu zuzenago batean konpondu ditzakegu. Eta besterik ez, eskerrik asko guztioi ikastaro hau ikusteagatik, eskerrik asko Wikipediari egingo dizkio zuen ekarpen guztiengatik eta Wikipedian ikusiko dugu elkar. Ondo izan!